get it up, get it up, get it up, get it up. You know. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here.
Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak.
Indauto tailerra Ordoki poligonoan, 9444834. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web orria. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzu aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Salda badago. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman lastan goxoari, agur nere maiten politari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal